Arratsalde on Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Hondarribian gara gaurko honetan eta ligako nagusiaren etxean. Gaur estropada eta estropada eremu baita ere oso klasiko eta ikusgarria, zale asko biltzen da gainera hemen eta pentsa ezazue nolako asteburua duten. Bai San Miguel Ligako estropada, bihar KE Ligako estropada ere bai, hor ere Hondarribia punta-puntan dabil, Castrorekin lehian, zuzenean gora igotzeko asmo horretan, eta oso asteburu polita hemen, arrauna maite duten guztientzat. Eta baita guretzat ere, ea zer ikusten dugun gaurko honetan, abuztuko azken hamabostaldian sartu gara eta. Arratsalde on, Ibon. Baita zuri ere, Mikel. Ea, Gaztainazpi jauna ze kontatzen digun gaurko honetan, estropada eremuak itxuraz behintzat aitzakiarik ez, euria ere iragarrita bagenuen, baina momentuz, lasai dugu eguna, hemen, Hondarribi aldean behintzat, eta eguzki pixka bat ere bai, ustekabeko laguna ere badugu. Hori da, oantxe azaldu zaigu, eta, bueno, esan dezagun, atzo itsaso pixka bat ipar-mendebaldekoa sartu zala, baina gaur guk nahi baino gutxixio daula, haizia bai, ipar-mendebaldetik, eta nik uste dut, Auskaldeko kaleak hirugarrena eta laugarrena inoiz ona baldin baia, gaur diala, han babesa geixio izango dutelako, eta bestetik ura gora datorrelako, aparteko korrontiak indarrik ez du, eta bueno, eta esan ja, zuk ondo esan bezala, ja, 15 egun falta diala, jendia daula batez ere irailari begira, guk nahi baino, bueno, sailkapena eta ez duxo nahiko genduke. Argi xamar dago liga, bai goitik eta bai goitik eta behetik, eta nik uste dut, bueno, dana nahiko dituzte, banderak irabazi baino pixkat iraila begira. Eta, bueno, Hondarribian inguruen esan, estropa hau ja, 28garrena, hai diala urrezko zea bat bizitzen Hondarribian, urrezko aro bat nik uste dut, eta nahiko dutela, holako egunetan, barre ekinda jarri. 9 garaipen, orain artean, denboraldi honetan, ligan Hondarribiak lidertzan da oso sendo, eta pentsatzen dut, Sara Gandara lankideak, lasaitasun handi xamarra izango duela hor, klubetako ordezkarien armaila horretan, batetik gaur emakumeak ez ditugu lanean, beraz ordezkari gutxiago, eta bestetik sailkapenak, gauzak argi xamar utzi dizkigu azken estropadetan, eta uste dut horrek ere tentsioa baretzen, lasaituko zuela. Zer diozu, arratsalde on Sara? Arratsalde on, Mikel, Ibon eta ikusentzuleak. Lasaitasuna egia esan kirol arloari dagokionez bai behintzat, baina hemen armaila honetan sekuleko giroa dago, Hondarribiko zaleak hementxe ditugu, lekua hartzeko prest, eta guk bakizue estropada guztietan egiten dugula, ordezkariekin eta presidenteekin hitz egiteko abaguna izango dugula geroxeago, neskarik ez dago, baina horrek ez du esan nesken lehiik ez dagoenik. Izan ere, Gipuzkoako ligari dagokionez gaur du azken zita han Colindresen KE2 ligan jokatzen den azken hirugarren estropadan bezalaxe, Colindresen Kantabrian, han dute hitzordua arraunlariek baita ere, eta geroxeago be bai han gertatzen denaren berri ematen saiatuko gara. Hemen giro ezin hobea esan dugu, eta guraldia lagun, Mikel. Momentuz behintzat bai, eta Sara Irifartxu ikusten dugu, bera dugu aditua, Ibon, beraz, zaleak eta gu denak itxaropentsu jarraitzeko moduan. Eta mordoska bildu dira, Eta berdea da nagusi hemen, espero zitekeen bezala. Batetik, zale leiala dituelako, herriko arraun elkarteak, eta bestetik gainera gailurrean direlako San Miguel Liga. Nik uste dut, Hondarribia, uraparretan dabilela, azken urteotan. Esan dute aurkezpenean, iruditzen zait urrezko aro bat ari direla bizitzen, aurten jarraian bigarren, euren hirugarren liga bigarrena jarraian irabazi dezakete, eta hori kalean antzematen da. Ikusi besterik ez gaur Hondarribia nola zegoen zaleak, berdez jantzita, eta gaur nahiko dute etxerako bandera, baina bai besteek ere. Bueno, sailkapena aipatu duzu, nola dagoen Hondarribia, 148 puntu orain arteko 13 estropadetan, 9 jardunalditan nagusi, Urdaibaik bi irabazi ditu eta Oriok beste bi. Beraz, alde horretatik gauza finkaturik. Laugarren Kaiku, hemendik aurrerako estropada dena gainera San Miguel Ligan sailkapen nagusiaren arabera antolatuko dira, beraz, ohorezko txandan Hondarribia, Urdaibai, Orio eta Kaiku. Bigarren txandan San Juan, Tiran, Cabo eta San Pedro, Pasaia, Galizia, hortxe lehian, eta lehenengo txanda honetan Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bartolomeu. Patroien sailkapenean goian Irakoitz Etxeberria dugu, 17 punturen jabe da oriotarra. Gero 10ekin Aranberri, Bermeotarra, Ormazabal eta Perez, San Juandarrak eta Zurinaga Kaikutarra. Hori da sailkapena. Eta goazen orain, Hondarribiko 28garren, banderak ematen diguna azaltzera, eta Lehenik eta behin kale zozketari dagokionez, lehen kaletik Astillero arituko da, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik San Bartolomeu eta laugarrenetik Zierbena. Hor duzu estropada eremua. Bidasoa Txingudiko estropada eremua, erne bandera txuria goian eta bandera gorria bera. Hasi da jaun andreok, Hondarribiko 28. bandera, Mapfre saria hemen jokoan baita ere, eta oso test mamitsu eta garrantzitsua. Batetik, favoritoei dagokienez, esan beharrik ez dago, liderari, ligako nagusiari, bere etxean, bere estropada eremuan irabaztea, nolabait motibaziorako oso arlo edo gai garrantzitsua dela. Bestetik, tripulazioak eta ikusita, esan daiteke sailkapenaren goiko puntan ez daudenen artean entrenatzaile batek baino gehiagok erabaki duela gaur hemen Hondarribian test bat egitea, biharko estropada eremua Portugalete da, bere berezitasunekin. Oraintxe errepasatuko ditugu entrenatzaileek lanean jarritako gizonak eta badirudi behintzat alde horretatik gaurkoak izango duela bai mamua. Has gaitezen astillerorekin bi aldaketa eta dantza txikiren bat edo dantza handi xamar bat ere bai, esan daiteke brankaldean. Bai, eta gauza zelebre egin du. Bi aldatu ditu, estriborrean Ruben Montes eta Victor Manuel Fernandez, baina mutil asko mugitu, bosgarren tostatik espaldara, espalda estriborretik aurrekalarira, aurrekalaria zena espalda baborrera, eta babor espalda bosgarrengora. Aldaketa asko, eta kontuan har dezagun, Mikel, Kontxa aurretik itsasoan jokatuko duten azkeneko estropada hauxe dela. Hemen Portugalete sailkapenean azken aurrekoa da, 26 puntu, badirudi playoffeko txartela onerako edo txarrerako haientzat dela, eta hemen ditugu lanean, bi aldaketa Angel Gomezek erabakitakoak, eta bata bera, hain zuzen, entrenatzaileak kanpoan dela gaurko honetan, Ibon. Hori da, aurreko batean ere ikusi genuen kanpoan, uztailean eta danak egin zituen, eta gaur estriborrean Arkaitz Olazar, ari da lanean, eta baborren, Garikoitz Saez, babor espaldan. Eta San Bartolomeuri dagokionez, hemen Enrique Lópezek, garbi xamar du, zerrenda, baina orekak, pisuak ematen duten aztertzen ari dela, aldaketa bat egin du, baina dantza ere bai. Hirugarren tostan eta bosgarren tostan dituen mutilak gurutzatu egin ditu eta gainera bi bandetan, Ibon. Hori da, mutil bat sartu du, pasa den igandean jokatu ez zuena Jose Boubeta, baina ikusten da, pixka bat Enriquek, 12. postu horretako zulotik, bari dela gauzak eta bilatu nahian, eta nik uste dut kargekin eta mutilak eta trenera orekatu nahian, hirugarren tostakoa laugarren gora eta ari dela Eta Zierbenan, Iker Jimeno gaur, patroilanetan, hortaz aparte beste bi aldaketa ere bai. Hori da, bi aldaketa egin du Jose Ignacio Rodríguez eta gero Jimeno bera, azkeneko estropak Carpinterok egin ditu, eta ea gaurko honetan hauek ere erabat irailari begira, eta esan dezagun, pasa den astean Busan galdu dute lanera joan delako, eta aste honetan, Asier Alonsok, kluba utzi edo kluba uztera behartu edo izan dela, eta arraunlari bat gutxiagorekin ari direla. Juan Zunzunegiren, hitzak ere ekarriko ditugu pantailetara hain zuzen. Momentuz, astillero gaur ere oso sendo eta errenta ederrarekin, eta esan daiteke Zierbena bera dugula hasiera honetan motelxeago dabilen arraun elkartea eta San Bartolomeu Portugaleterekin lehian. Hemen Zunzunegi jaunaren azalpenak Zierbenako entrenatzaile eta arraunlaria duzue bera. Sí, después del fin de semana pasado y eso, vemos que si hacemos todo bien podemos tener alguna opción y en Liga, por muy bien que lo hagamos ahora, no vamos a solucionar nada y estamos un poco ya pensando en eso. Juan Zunzunegiren, hitzak izan dira horiek. Eta momentuz esan daiteke, Ibon, Zierbena 8-9 segunduko atzerapenarekin, 4 minutuko lana eta modu harrigarrian atzeratu da Zierbena. Modu harrigarrian, eta hau arraunzale askorentzako eta guretzako ezusteko bada, ez Zierbena atzera geratzen delako bakarrik. Baizik eta itxuraz edo denek nahi zuten kaletik, hirugarren eta laugarren kalea eskatzen zuen batez ere jendeak, baina asko ari da geratzen. Zierbena asko ez, itxurarik gabe atzera geratzen ari da. Itsasbehera laurak eta hamarrean izan dugu, eta haizea askorik ez, orain bitin bat ekialdetik, baina hemen hirugarren eta laugarren kaletik eta ipar-mendebaldeko haizearekin, eta bar, hor, abantaila badago, portua ere bai, mendia ere bai, eta nik uste Hori da, marea ere ura gora dator, eta printzipioz teorian, lehenbiziko kaleko iruditan daukagun astillero hori, Kalte gehiago egin beharko lioke orain kanpora. Baina esan dezagun, Hondarribiko estropada eremu hau dela entrenatzaile askorentzat interpretatzeko zailena, nik uste dut hondarribiarrei beraiei galdetu, bueno, ze kale nahi duzue, eta horrelaxe auskalo. Ibaia inguruan denean eta hemen dana nahasten denean, ez? Bateko haizea, ondoko itsasoa, badia. Hor da Astillero, 5-0-4. Kategoriko buelta eman da. Batek kerari gabe, bat ere geratu ere egin gabe. 5-0-8 Portugaletek, San Bartolomeu 5-11, eta Zierbenak 5-15, luze batean Astillerok Zierbenari 11 segundo sartu dizkio. Eta Meirak berak, 5 segundo, Zierbenari. Hori ez dakit zerbait gertatu ote den, baina harrigarria behintzat. Eta maniobra ostean tarteak handitzen Astillero, segundu bat gehiago guztiek. ¡Pido velocidad! ¡Una! Argi dago Astillero probak egiten dabilela. Egun batean ikusten dugu Astillero apal bat, hurrengoan Astillero ausart edo beste maila batean dabilen kuadrilla. Eta argi dago sailkapenean non dagoen badakiela, 9garren, hauentzat liga abuztuan amaituko da, gogoratu, Donostiako banderaren ostean bi estropada falta izango direla, baina San Miguel Ligako 8 onenak bakarrik izango direla han lehian, eta gero playoffeko txanda ere izango dela. Beraz, Astillerok garbi dauka zer dagoen ligan, bete beharreko helburua beteta du, eta orain test bereziak egiten ari da Donostiako banderari begira, Ibon. Hori da argi eta garbi. Garate presidentiarekin bi hitz egin ditugu, estropada hasi aurretik, eta esan digu, bueno, ba, uztailean, helburua permanentzia nola esateko lortu ostean, hor egon dela erlajazio pixka bat egon dena delakoa, eta orain buru belarri ari direla, ba, zera begira, irailera begira. Jose Manuel Ortiz, lehendabiziko protagonista daukagu hemen, Zierbena, arratsaldeon. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes. Bueno, sorprende un poco ver este comienzo de Zierbena, ¿no? Tantos segundos perdidos ya. Sí, la verdad es que no ha sido un primer buen largo, y tampoco es que estemos ahora remontando, o sea, que no sé, a ver si esperemos que la segunda mitad de la regata sea mejor para nosotros. Hemos estado con Zunzunegui antes de que comenzase esta regata, le preguntaba por los objetivos de esta temporada, si los habíais cumplido, y él decía como que le hubiese gustado estar en la pelea un poco más arriba ahora. Bueno, Zunzu es un deportista 100% y entonces a todos estos ya sabes que lo que les gusta siempre es estar un poquito más arriba, ¿no? Como club, estamos donde creíamos que íbamos a estar, ¿no? El nivel ha sido enorme y entonces, pues bueno, pudiendo pelear y pudiendo permanecer, pues para nosotros ya es un gran resultado, ¿no? ¿Dónde está la cabeza, además de hoy en Hondarribia? A ver, en el 3 de septiembre a las 6 de la tarde, ¿no? A ver si tienes ese día con un poco de chispa, con un poco de suerte y puedes entrar lo que sería una ilusión y acabar la temporada, pues de una manera fenomenal, ¿no? Mucha suerte para Zierbena. Muchas gracias. Hasta luego. Dena beharko dute batik bat gaur. Asko galdu dute lehen luzean eta baita bigarrengoan ere, Ibon. Bai, eta hor ikusi dugu, bueno, infografia horretan, ba, bere kalea utzi duela, eta niretzat modu harrigarrian, baborrera etorri da. Hor, hau zerbait ikusiko zuen, eta kale hortatik ihes egin nahian, edo. Eta Astillero badoa, Mikel, eh? Segundua segunduari lotuz. Ikaragarrizko errenta lortzen ari da, hiru trainero jadanik. San Bartolomeu hor tartean, hirugarren tokian, eta Zierbena da, gaur, bere mailatik behera dabilen, kuadrilla. Jimeno patroilanetan gaur, gogoratu. Hori da. Buscamos a los siguientes. Horra esan duen Castanedok, eh? Tanda irabazi, eta bigarren txandako, bigarren botaldiko traineruen bateri aurre hartzea helburua. Eta Meira gaur ere, San Bartolomeu portu estutzen, eh? Apenas olaturik, Mikel, hemen barrualdean, ondoko itsasorik ia bat ere ez. Haize olatua eta bai, baino Ba, baldintza oso onak lanerako. Kategorikoa, kategorikoa. Ba, haizetxo honek normalean behera egingo du eta, bueno, markak ere zaindu beharrekoak. Marka ez dago merkea, eh? 19, 16, 84. Kaikuk 2009an Euskadiko txapelketan. Bai, 19 eta 16 egiteko. Baldintzak ere bai, haizetxo honekin ia ezinezkoa. Eta gero, gogora dezagun, markarik gehienak beti marea puntan egiten direla, eta normalki itsasbehera garaian. Escucharme. Ze errenta. En dos y estamos ya. Hemen Portugalete orain. Astillerok Porturi 9, San Bartolomeu 14. Eta hemen datoz, lan erditan, bigarren ziaboga egitera. ¡Aprieta! ¡Aprieta! Argi ba. Erdi! Bat, ia paladari galdu gabe brankaria. Bi ondo. Ona. Orain, Abante orain. 9:54. Hor dator Portugalete. Irekiagoa. Irekiagoa, geratu gabe baino irekiagoa. 10:04, 10 segunduko tartea. San Bartolomeuk 10:07. Eta han da Zierbena. Irtetzen diren 10 eta 14ko denbora hartu diete Zierbenakoei lan erdita. 19 segunduko atzerapena. Eta Astilleroren errenta oso zabala. Portu bigarrena da eta Porturi orain beste segundu bat sartu dio maniobra irteeran. Oso ongi ari da Astillero. Bikain, eh? Lan erditan 11 segundu Porturi. Normalean, bigarren erdian, diferentzia bikoiztu egiten da. Horra Lur Iribarren. ¡Ahí va final! Ahora ya. En dos, parada, parada, nos vamos. Víctor, Adri, Lau, una, ahora va, sigue. Sigue. Egia da, Castanedok esandako. Paladaz, palada bagoaz. Bai, beste segundu bat ere bai. Orain Astillerori. Ea Astillerok zer egiten duen. Por medio. Vamos a meter a Jose tres Luis o González, cuatro, ¿eh? Meirako San Bartolomeuko ordezkaria daukat hemen, arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, por delante de Zierbena, ya es algo, ¿no? Bueno, nos queda el orgullo de ir por delante, de no quedar de últimos y bueno, nuestra lucha era con Portugalete, ya está prácticamente vencido ya la temporada y lo que nos queda es el orgullo de estar ahí remando con los mejores y nada más. ¿Cómo estáis de ánimos? Bueno, bien, bien. La gente, pues eso, ya sabe que la temporada ya está hecha, que estamos prácticamente descendidos. Pero bueno, estamos compitiendo, que es lo que queremos. Estáis compitiendo, pero ¿cómo se llevan los viajes, por ejemplo, cada fin de semana, este último tramo de la temporada? Sí, es difícil porque son muchos kilómetros y cansancio. Y bueno, mientras quedan ánimos y la gente esté ahí y se divierta, que es lo que venimos ahora, pues seguiremos hasta el final. Pues que así sea, mucha suerte. Suerte. A ti, gracias. Ba, gogorra da, baina hori da errealitatea. San Bartolomeuk badaki zer duen datorren denboraldirako, berriz ere bigarren mailako liga Galizian, eta hori ez da txantxetako izaten, arraun elkarte guztietan hori oso momentu latza izaten da, momentu kritikoa etorkizunari begira. Bai, aldaketa horiek gogorrak, gaur behintzat, ba, Zierbenari irabazteko poza izan dezakete. Begira, Astillero arraunean, zeinen zuzen da zeinen egoki presarik gabe, ondo etzanaz. Eta kezka bat izango dute, kezka pixkat, gero laugarren kaletik San Pedro eta Orio ariko dira. Hau ez da matematika, litekeena da, Zierbena gaur estropada txarra egiten ari dela, eta kito, baina hainbeste galtzea, ez dakit ba nik. Sigo delante, Astillero egundoko maila ematen ari da. Hasi eta bukatu. Eta dagoeneko, itsaso zabalean dira, eta hor ikusten da, begira, traineruaren joana, ia hor olaturik, olatua bai, baina ondoko itsaso handirik ez dagoela, giro oso gozoa arraunerako. Falkarik gabe. Con popa, va, metido. Hor ikusten dena da, balantza pixka bat egiten duela enbarkazioak. Hori ohorezko txandakoek, babor estribor egiten duen dantza txiki hori, ba, puntakoek ez dute egiten. Detaileak dira, baina Hemen da Portugalete. Gogoratu, Lur Uribarren azken 3 aste hauetan patroi lanetan. Eta panika falta, oraindik. Hori da. Pasa den astean esan genuen, larunbatean okazioa izan zutela, eta horrelaxe jarraitzen dute. Baina, ez omen dago baztertua, ez? Agian, itzultzeko posibilitatearen bat ba omen dago, ez? Diru kontuak ere bai, tarteko, eta, bueno, hortxe ari da, ea konpontzen diren, edo ez diren konpontzen, play-offei begira ere hori, bueno, sasoian eta motibatuta jarrita. Ez da arraun txarra, eh? Laugarren toza ba aurrerako eta hortxe behintzat. 90 kilometro, haizea, orain ipar-ekialdetik. Eta Astillero erlojupeko lanean. Lehen, Castanedo patroiak esan bezala, gure erronka hurrengo txandari begira jarri behar dugu. Ea horietako baten batzuk gainditzeko gai garen. Portu San Bartolomeuri orain bai, segunduak sartzen. Dagoeneko 7. Hor Lur Uribarren ikusi dugu, eta aste honetan esan digu, arraun egin ez duen urtean ikeragarrizko zamorroa izan duela. Barruan ikeragarrizko erra berriro ere arraunean sartzeko eta atzeko txopan joateko. San Bartolomeu segundo asko galtzen ari da, eh? Zierbana zerbait errekuperatu da. Badirudi orain beste maila batean ero ari dela Zierbena eta litekeena da oraindik Galiziako ontzia gainditzea, lortzea, azken maniobra egin eta gero ikusiko dugu 15:23 Kantabriarrentzat. Astillero. Ze poza ematen duen horrek. Ziaboga eman eta ikusi besteak oraindik sartzeko daudela. Portuk 13 segundu gehiago, 15:37. Hor nola eman dion agindua, Lur Uribarrenek Iban Makon arrankariari, arrauna ateratzeko. San Bartolomeuk 15:44 eta Zierbenak 15:48. Ez da tarte handia eta ea Zierbena gai den San Bartolomeuko ontzia pasatzeko, aterka trainerua pasatzeko. Ez da giro izango, Zierbenakoen trainerua. Eta Jimeno ere, hainbeste estropada kanpoan geratu ondoren, berriro sartu eta gogorra. Ahí tienes, fácil atrás. ¡Atrás! ¡Atrás! Astilleroren errenta hor da. Ziabogan 13, orain 13-14 Portugaleteri. Estira! Hor Castanedok errepikatu du askotan patroiek poparean agintzen dutena. Erraz eta atzera. Ez pixka bat motxoxeago heldu, erraz botatzeko bizkarra. Hor dago burruka orain, hirugarren posturako. San Bartolomeu eta Zierbena. 3 segundu ontzi horien arte. Carlos Velasco, Portugalete, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ez al da, beste itxura bat emanaz gaurkoan. Bueno, bai, poliki poliki gero, uste dut hobetzen ari garela, baina bueno, itxura hobea ematen badugu, pues, pozten gaitu. Sailkapen nagusiari begira ez du ematen gauza asko jokoan direnik, ez du ematen aldaketa askorik egongo direnik, agian playoffean zeuek egongo zarete, ezta? Bai, ja duela aste batzuk ja gu playoffeari begiratzen dugu eta gure helburua pues, hasieratik izan da mailari eustea eta hor jarraitzen dugu. Eta playoffaz gainera beste hitzordu handi horietako bat, ez da, Kontxa? Bueno, Kontxako esperantza daukagu, baina bueno, oso argi badaukagu, maila oso altua dala eta guretzat izango da oso test importantea playoffari begiratzen. Zorterik onena jarraierantzat, eskerrik asko. Mila esker, gero arte. Hor da erronka bai, playoffean dute erronka Portugaletekoek eta normalean horrelako lan garrantzitsu bat aurrez aurre duzunean, beste helburu guztiak baztertu egiten dire. Erabat, hor ez dago bigarren mailako helbururik, helburura mailari eustea bakarrik, Portugaletek besteak beste maila galduko baluru iruditzen zait, panorama kaskarra izango lukeela, Kai bat ligarako. Beste protagonista, Francisco Javier Garate, astillero, arratsaldeon. Hola, buenas tardes. Bueno, habéis cogido hoy la cabeza de la regata y no la habéis soltado, ¿eh? Bueno, creo que hay que empezar a coger sensaciones porque no en vano este era un campo donde hace años era la clasificatoria de la Concha, con lo cual hay que probar cosas ya de cara a ese día 3. De cara a ese día 3 estáis todos ilusionadísimos. Pues claro, hay que tener una ilusión y hay que dar un aliciente a los remeros porque si no, pues la temporada está ventilada en cuanto al tema de quién puede ser el campeón, que todo apunta a que será Hondarribia, y los puestos de playoff y de descenso también parece que están claros, con lo cual hay que buscar otros alicientes para los remeros. Hay que buscar otros alicientes. ¿Cuál va a ser vuestro objetivo de aquí a final de temporada en esta Liga San Miguel? Bueno, pues hacerlo de la manera mejor posible, hacer regatas como la de hoy y ver si el día 3 somos capaces de estar entre los 7 magníficos. Pues a ver si es así. Mucha suerte para Astillero. Muchas gracias. Ea ba, asmatzen duten kantabriarrek. Astillerok bi garaipen ditu hemen Hondarribiko banderari dagokionez 2002an eta 2005ean. Astillerok oso urte onak bizi izan ditu, polemikoak ere bai, dena esan behar bada. Eta hor da Astillero, Portugalete 16ra, San Bartolomeu 28ra, Zierbena 31ra, Zierbena hurbildu da, baina Baina atzetik. ezin du harrapatu, traineru bat, babesten mantentzen ari da San Bartolomeu. Hor da Lur Uribarren, baita ere Castanedo bi patroiak. Eskatu eta eskatu. Eta Portu ondo, Errentari eusten, eh? Hasieran galdu dute, baina oso serio Portu. Oraintxe begira Portuk, erritmoa nola sarritu duen. Hemen dator. Garbi, garbi, garbi Astillero. Oso estropada ona egin dute. Eta tranpa ederrarekin amaiera. Bai, Astillero. Zierbena eta San Bertola, 31. Portugalete ere hemen dator. Argi Zierbena, eh? Zerbait errekuperatu du, baina ez dut uste, eh? Ez dut uste harrapatuko duenik. Oraintxe Portugalete, 20-29. Eta azkenik ontzi erdi bat, behintzat bai. Bai, bai. San Bertolameu hirugarren eta Zierbena laugarren. San Bertolameurentzat 20 minutu eta 40 segundo, 20:42 Zierbenakoen denbora. Eta begira, Kurtila. Kantabriako arraunlariak, hankekoen amaiera zeharo ezberdina. Raúl García zaleak agurtzen. Begira detailea Portilla. Agur zuri ere, Raúl, eta Portilla lehertuta, eh? Lerdea dariola, eh? Bai. Ba, dariola, Espainietatik bera. Entrenatzailea pozik izango da. Bai, aspaldi ikusi. Lerdea dariola horra. Bai. 20:11:52 Astilleroren erreferentzia hor da. Portugalete, San Bertolameu eta Zierbena atzetik. Iragarkiak eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik Cabo, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik San Pedro. Jaun Andreok, hau Hondarribiko 28. bandera duzu. Agur bero bat berriro ikus-entzule zareten guztioi. Berehala hasiko da bigarren txanda, aldez aurretik esan dezagun, gorabehera bat izan dugula eta gurutze gorrikoek eraman behar izan dutela Astilleroko arraunlari bat, Adrian Miramon hain zuzen, Andaluziarra bera Malagakoa, eta dirudienez, ez da ongi sentitu lehen txandaren amaieran, eta gurutze gorriko sorosleak etorri dira, bizkor hartu dute eta eraman dute ontzian, egia esan, oso toki egokia dute hemen Hondarribian hondartzan eta azkar asko. Hori da, oraintxe ari dira lehorreratzen. Eman beharko dizkiote, beharrezkoak diren tratamenduak, egia esan, esfortzu handia eta behar bada mutila lehertu egin da hor, ez? Oraintxe ari dira, eh? Hirugarren tosta estriborran egin du, Arraun Miramonek, hor oatila, kamila jarri dute. Eta eramango dute? Bueno, ea ba, lehenbailehen, bere onera etortzen den gizona. Eta hastear da orain bigarren txanda, lehen kaletik Cabo, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik San Pedro, eta epaileen agindutara kokatzen ari dira jadanik, arraunlariak eta patroiak. San Pedro gaur ere bazterretik, eh? Aurten uste dut estropada bakarra kenduta, gainerako danak lehenbizikotik edo laugarren kaletik bota dituztela. Hortxe dira ba, eh? Inolako arazorik gabe prestaturik. Oraintxe. Bandera txuria epaimahaitik. Bandera gorria goian, bai! Zast. Hor da ba, jaun Andreok, bigarren txanda martxan. Hondarribian, herriko 28. bandera jokoan, Mapfre saria ere bai. Lehen txandan Astillerok markatu du erreferentzia, 20:11. 19:20. Balekoa. Ez da gorabeherarik, irteera ona beraz. Eta San Juan sartu du jadanik branka aurretik. Eta Tiran dagoeneko. Tiran, segundu pare bat galduta. Bai. Minutu erdi batean. Bai, ikeragarria da hori, eh? Arraunketa ere luzeen beraiek ibiltzen dute eta akaso, bueno, badakigu irteera honetan, bueno, motxoxeago egin behar da erritmoa sarrituta bat, eta hortik, etor liteke akaso, Moañakoen atzerapen hau. Hor da ba, San Juan, hasieratik indartsu, gogoratu San Juan sailkapenean, lanean diren ontzien artean indartsuena dela, 99 puntu, Tiranek baino 7 gehiago. Gora begira ere, Kaiku laugarren kokatu da eta 7 puntu ditu, San Juanek baino gehiago kasu honetan. Gogoratu San Juan, ohorezko txandako, Arraun elkartea izan dugula ligako zatirik Gaur 8 arte, Zarauzko lehenbiziko jardunaldira. Bueno, goazen tripulazioekin, hemen Cabo eta hiru aldaketa. Hiru aldaketa egin da. Boirokoen artean. Hori da, badakigu Gustavo Vázquezek ez duela aldaketa gehiegi egiten. Bi egin ditu estriborrean, bosgarren tostan Ramon Blanco eta laugarrean tostan Mario Brion dira gaur lanerako estriborrean, eta David Fernández sartu du baborrean Jesus Silva bere ohiko tostara ekarri. San Pedro orain, estropadaren burua hartuta, San Pedro eta San Juan aurretik, eta Galiziako bi ontziak atzeraxeago. Hemen Tiran, Cambados prestatzaile, eta gaurkoan ere Jose Angel Cambadosek bere burua kanpoan utzi du, ordezkoen tostan, hiru aldaketa. Hori da, aurrekalaria, batetik Canosa sartu du, Jesus Hermelo, tximaluzea zerain utzita, lehorrean utzita, estriborrean David Alfaia, iaz Urdaibain aritu zen mutila, bosgarren tosta estriborrean sartu du, eta bosgarren tosta baborrean berriz, Diego Cabaleiro, eta niri iruditzen zait, Cambados bera ere pixkanaka ari dela kuadrilla bilatzen eta irailera begira, Mikel. Ontzi bat, garbi orain San Pedro, begira. Begira, hango nola babesetik. aldatzen diren gauzak, Zierbenak estropada kaskarra egin du laugarren kaletik, eta orain San Pedrok errenta ederra lortu, nahiz eta hasieran pixka bat atzean ibili den. Hori da, baina hor, bueno, horko babesunearekin edo, akaso aprobetxatu du, eta hemen San Juan, hauen lau aldaketa egin da estriborrean, Igor Gonzalez, hemen ikusten dugun mutila berriro ere, bueno, marka postuan, Jon Carrillo bostetik eta Murgiondo seitik, eta baborrean berriz Iban Laboa sartu du Joseba Fernandezek, eta horretarako Leibar, mazta tostara ekarri du. Eta hortaz aparte gainera, dantza pitin bat ere bai, beste bizpairu mutil, tosta ezberdinetik gaur lanean. San Pedro aurretik, ontzi bateko errentarekin Baldaren gizonak, eta honek ere, aldaketak egin ditu, eta aipagarriena behar bada, Urko Kortajarena kokatu duela hankeko lanetan istribu horren. Hori da, oso aipagarria niretzat, Miguel, Iker Aranburuk jokatu ditu estropada guztiak, oker ez banago, eta zein jarri hanketik, eta Urko Kortajarena veteranoa Iglesias bigarren tostatik bosgarren gora eraman du, estriborrean eta baborrean berriz, azken aldian desente egiten ari den mugimendua. Errota, Jon Olazarresti lanean da, eta Aitz Ortiz Aiarra, ziklokrosista ohia, lehorrean. San Pedro, badoa pixkanaka, pixkanaka. Badoa bai, eta San Pedroko protagonista bat ere badugu, Kaian, Hondarribiako Kaian berarekin hitz egin dugu. Hementxe duzue Manuel Lasartek esandako. Bueno, gure batipat gure helburua izango litzake, lehengo asteko Zarauzko estropadako itxura hobetzia. Guk beste maila bat eman nahi gendun, guk hartu gendun, preparazio modun, o gu ja pentsatzen gaude Kontxako sailkapen estropadari begira gaude, eta gure helburua, batipat, zazpi postu horietan sartzekoa da, ezta? Orduan, lehengo asteko estropa gelditu zitzaigun, pixka bat, gazi gozo gorputzaldi txarrakin, gustoa ez behintzat. Eta itxura hua mejoratzeko esperantzakin, aldaketa batzuk eta egin ditugu, eta a ber ondo ateratzen dien. Manuel Lasarte, zorionak, Manuel, 36 urte gaur. Jauna. Sasoiko hor lanean. Bai, bai, bai. Mutil ikeragarri indartsua, Manuel. San Pedro, 5-0-0. Begira Caboren buelta. Begira aurretik Astillerok 5-0-4. Hor dago San Pedroren lana orain, bigarren txanda honetan. Eta ze goraberak, Galiziako ontziak atzetik izan ditugu, San Juan aurretik, eta orain, asko aldatu da. Luze bakar batean estropada. Luze bakarrean, ikeragarri San Pedro bera, nola ibili den. Nik uste dut, hirugarren da laugarren kaleak, batez ere joateko, mesedegarriak direla. Baina bai, orain zer gertatzen den? Endika Perez gaur, patroi. Lurrunduta dugu San Juan darrekin. Ontziko kamara, pixkat, penagarria da. Bi ontzi. Ea orain poparean San Juan, eh? Errenta ona da, eta Astillerorekin konparaketa eginda 5 segundu dira, Astillero eta San Juan parean izango genituzke orain. San Pedro nik uste dut irailera begira ere behar duela, estropada on bat urtea, nik uste dut denok uste baino hobeto, hasi zuela, eta gero hortxe, geratu da zortzigarren, lekuan, Pasai San Juan eta Galiziarren atzetik, Eta, bueno, hauek irailaren 3 aurretik behar dituzte halakoak. Eta ea beti dioguna Libiaren inguruan, eh? Bigarren erdia nola egiten duten. Normalean lehenbizikoa aurten behintzat hobea egiten ari dire. Kaboren GPS-a ez dabil, fin edo behintzat ez ditugu haien datoak pantailan, baina ontzia hor da, eh? Bai, hori ez da apartean. Lehen kaletik ari da Cabo eta aurrena ez doa, baina erabat atzeratuta ere ez. Eta begira, San Pedro, barrura ere, galtzen ez behintzat. Eta honen itxura bikaina emanez. Lehendabiziko protagonista hemen, Xabier Arrara, San Juan, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ikusi dugu, ez da, lehendabiziko ziabogan, denborarik okerrena markatu duzuela, baina poparian orain asmatzen ari zarete. Bai, irtera oso txukuna egin dugu, aurretik jarri gea baina, bueno, ez da irtera egin behar, baizik eta bukaera egin behar da ona, ez? San Pedro pixkanaka aurre hartu digu, eta bueno, ba, pixkate aldea hortxe dago, ez? 5 segundutan gabiltza. Eta bueno, ba, a ber, oraindik estropada erdia gelditzen zaigu, a ber, poparia nola gatozen. Ohorezko txandatik bigarren txandara egin duzue, denboraldi bukaera honetan zein helburu dauka San Juanek? Hombre, helburuak beti izaten dira ahalik eta onena egitea, ez? Noski irabaztea, baina, bueno, zaila badaukagu, baina, bueno, errekuperatzea, berreskuratzea, ez? Nolabait ohorezko txanda hori izango litzake egokiena. Eta bueno, orain ja denak badaukagu buruan beste iraileko helburu bat, baina bueno, hori gaurkoan beste alde batea utzi behar dugu eta gaurkoan ahal da txukunena egitea. Eta gaur ere beste begi bat Colindresen, ez da, neskekin azken Gipuzkoako azken estropada gaur. Bai, hori da, gure neskak hantxe daude eta bueno, badaukaten aukera gaurko ikurriña hori irabaztea. Zorterik onena, eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko zuei. K2ko estropada, arratsaldeko 7etan da. Bueno, ba, hor da, Colindres erreferentzia, KE bat ligari dagokionez bihar Bilbo, 11:30etan azken estropada. Bilbo hiria, prestigio ikeragarrizko garai batean behintzat erlojupekoa. Ah, bai, Villa de Bilbao zen Hori da, orduan, orduan erderaz, Villa de Bilbao. izenak euskeraz jartzen ez ziren garai hartan. Eta ikeragarrizko garaikurra bazen, gu mutiko oskorretan gogoan dugu, gu gainekoa bai, ikeragarria. Juanito Altxerrik eta ekarri ondo gogoan dutura. Bueno, ba, hori bihar izango da, eta Getariarekin batera playofferako zein izango den beste euskal ordezkaria, hor erabakiko da. Zumaia dirudi. Zumaiak abantaila Bai. handia lortu du ondarrutarren aurretik. San Juan sartzen, 3 segundora, ia 40 palan poparian, eta pasaitarren artekoa gaur, iruditzen zait, ikaragarri gustagarri izango dugula ikusteko. Bai, Kabokoen G P S-arekin itxuraz antenak, krakatekoren bat edo eta arazoak. Horregatik tarteka hautsi egingo du, batik bat urruti dabilenean ontzia. Bueno, ba, hortxe dira datuak, beraz, San Juan zerbait errekuperatu da, bai. 3 segunduko tartea pasaitarren artean eta ontzi bat atzerago oraindik, hau da, liderarengandik 6 segundora Cabo eta Tiran. Hemen iruditzen zait, barrualde hontan, dagoen edo egon litekeen olatu apurra, lehenbiziko kalean eta hemen, barraren ondoan, Arrigurtziaren ondoan, gehiago montatze ote duen, dagoen apurra. 5 segunduan, Laurak. Ba bai, hau ez dago erabakita, oraindik asko falta da hemen. Bi ziaboga, 10eko askatu du luze osorik. Anda San Pedro. Kaleen arabera doaz, 4 3 2 1. Ea, gero irteera. Lehenbiziko txandan berriz kontrakoa gertatu da. 1 2 3 4. 9:54 egin du Astillerok lan erditan, San Pedrok bi gutxiago. San Juanek buelta, 9:52. San Juanek buelta. Ah, eta Cabok ere bai. Bai. Eta Cabok ere bai. Tiran azkena orain. Nik uste dut San Pedrok orain, sarrera baino, distantzia abantaila gutxiagoa duela. San Juanek 9:54, Cabok 9:56, Tiranek 9:57. Maniobra ostean San Pedro San Juani bat, baina hortxe dira, Cabo hirura, Tiran laura. Begira ze erritmo diferentzia, San Juandarrak eta San Pedrotarrak. Beste arintasun bat ikusten zaie. Orain behintzat kanporaga San Juandarrak. Erritmoa ere bai gehiago, nabarmen gehiago. Eta tartean Astillero, eh? Astillerok oso lan ona egin du itxuraz. Orain konparaketa egiten badugu, joan etorri bat egin dute eta San Pedro, Astillero, San Juan, 2 segundutan dira, Cabo ere bai hurbil, eta Tiran bera ere bai, hau oraindik guztiz zabalik dago. Suso Núñez daukagu hemen, Tiran ontziko ordezkaria hain justu ere, arratsalde on Suso. Hola, buenas tardes. Estamos viendo una tanda bastante más igualada que la primera, ¿verdad? Sí, bueno, esta tanda a priori con estos cuatro puede dar muy buenas regatas, ¿no? Seguimos ahí en la pelea y bueno, estamos los cuatro en 4 segundos e intentaremos esta segunda parte de regata pues remontar todo lo que podamos. Suso, parece que en la general está todo más que decidido y por ponerle un punto de morbo, está la pelea que tenéis Cabo y Tirán, ¿no? Bueno, eso ya viene de, creo que ya desde antes de la primera jornada, pero bueno, siempre te queda eso, el orgullo de, como te decía el otro día, es el primer gallego. Al final pues va a dar igual, ¿no? Porque creo que los dos hemos hecho buena temporada. Y bueno, ahora las últimas regatas siempre buscando un poquito eso, el ganar la tanda y a ver si suena un día la campana y alguno de esta tanda se puede llevar un trapo. Y en el otro lado de la moneda, la otra trainera gallega, San Bartolomeu. Sí, es una pena porque yo creo que aquí en la Liga San Miguel debería haber más embarcaciones gallegas, un poco para tener un poquito más de fuerza, ¿no? Los clubes gallegos, de cara, pues, desde la organización de la competición, a poder tener más viajes allí a Galicia para igualar un poco la cosa. Y bueno, pues una pena que Meira pues vaya a perder la categoría y ahora a ver si las que tienen las plazas en la Liga Gallega se animan y vienen al playoff y bueno, suena la campana y alguna puede ocupar la plaza de Meira. Pues ya veremos lo que sucede. Gracias, Suso. Suerte para Tirán. Ya, gracias. Ba, hortxe dira, Tirán 4 segunduko atzerapenarekin, baina pasaitarren artean 2 segundu ditugu, eta Cabo ere oso hurbil dago. Eta iruditzen zait, orain San Pedro, hor ziabogatik irteeran, kosta egin zaie, baina orain tartea zabaltzen ari dela, eta lehen, Mikel, lehenbiziko luzean, orain hor ikusten dugu, hor, bueno, arrantza portuan nola izateko, hortik kanpora, hor ireki du lehen tartea, Libiak. Eta orain 36 palan. Haizea ere ematen du, Bai. poliki poliki indar pixka bat hartzen ari dela, Ibon. Nire iritziako bai, gu gauden toki honetan behintzat, geixago sentitzen dugu. Hemen, eta banderak ere gehiago mugitzen dira eta. Haizea eta argi ibili begira zer datorren hortik, eh? Bueno, Sara, eguzkia ikusten dugula oraindik. Oraingoz bai, baina ez dakit nik euria etorriko dan laster, eh? Bueno. San Pedro San Juani 2. Hor da Cabo baita ere hurbil, Tirán bostera, 5 segundotan ditugu. Begira San Pedro orain, eh? Lehen ere tartea hementxe zabaldu. Hor izango da zerbait. Hementxe, hemendik eta Balizara. Astillerorekin konparaketa egiten badugu, bigarren txandakoek orain lortu dute tartea, denak Astillero baino bizkorrago. Goazen San Juandarrekin! ¡Eso es! ¡Sigue! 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 36 pala, ia zazpin. 37 pala eskasean. Begira Josebak nola begiratu duen estriborrera hor. Entrenatzaileak San Pedro, entrenatzaileak beti burua lanean. Begira dezake horrek, eh? Bera da kapitaina eta ez dio inork esango. Segundu pare bat bizkorrago San Pedro. Orain kanpoan, hor urgaina ere, bueno, ikusten da, haizetxo pixkat badela. Baina begira, San Pedrotarren aurrea ere, nola doan gozo, gozo. Hor, aparri gabe, hori izaten da seinale askotan, saltoka eta traineruak ikusten direnean, ba, traineruak, aparra eta barbarra ateratzen du, zeinen garbi doan. Hor ikusten da ederra, eh? Traineruak altza bai, baina ia izurdea bezala, eh? Geratu gabe, saltoa gabe, baina geratu gabe. Ba, ondo ari dira pasaitarrak, biak, serio, eta galiziarrak ere bai lanean, eta galiziarrek gainera badakigu bukaeran, lanak ematen dituztela beti. Ea ba, Astilleroren erreferentzia hor da jadanik, pantaila erdian goian, 15:23 hirugarren ziabogan, eta hori erraz hobetuko dute, eta begira non agertu den Cabo baita ere, Tiranen aurretik. Ea irteeran, eh? GPS hondatuta dago, baina mutilen, Horiek dira. maila ez, eh? Ez, ez. Ba, ateratzen San Juanekin batean, Laura, Tiran ere, Erne atzetik ba, bai. Erne ba, 15:15 San Pedro, baina zer esango dugu ba? 3 segundu. Ba, orain, 4, hor dira dena. Hortxe, orain beste estropada bat hasten dela. Estropada baten baitan, burua hotz, nekea ere pilatzen, eta orain, erabaki beharra izaten da noiz jo, bai, eta hori askotan olatuak berak markatzen du. Olatua datorrenean. Cabo, badakigu nolakoa den, hor dago, gainera Cabok hemen garaipena du. 2004an hemen, lortu zuten bandera. Irabaztea. Estropada eremua goiti bera zeharkatuta. Seguru Vidal jaunak gogoan duela hori. Ba, berari galdetuko diogu, arratsalde on Mario. Hola, buenas tardes. Comentaban mis compañeros que tenéis una bandera aquí, ¿eh? Pues sí, en el 2004, ya hace unos años. Buenos recuerdos, la verdad. Tenéis el GPS roto, no tenemos vuestras referencias, pero acabamos de ver en la ciaboga, en esa tercera maniobra que estáis peleando y que en este largo de vuelta empieza una nueva lucha. Pues sí, estamos, parece que bastante iguales, no tenemos información del GPS porque no hay cobertura, pero sí, a ver ahora en el largo, en el último largo, si somos capaces de estar ahí en la pelea con San Pedro, que marcaba cabeza de regata, y con San Juan, que está ahí también. Cuenta atrás para ese 3 de septiembre en el que estáis todos pensando, pero aún quedan unas cuantas regatas. ¿Qué os planteáis en este final de temporada? Bueno, está claro que todo el mundo piensa un poquito, incluso los entrenadores piensan un poquito en la clasificatoria de la Concha, pero desde luego no podemos despistarnos aquí, porque si no está claro que te vas a los últimos puestos. Suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias. Begira nola estutu diren gauzak pasaitarren artean, Tiran ere 3 segundora da, eta Cabo Tiranen aurretik dator. Horrek esan nahi du, 3 segundutan ditugula lau traineruak, Ibon. Bai, eta gu ikeragarri gustura ari gara ikusten, baino jokatzeko hor mutilen larruan jarrita ze estropada gogorra. Erne, eh? San Juan begira. Erne, erne, erne. Olimpiarerako saioa dirudi, Bai, Tiran 2 segundora, zoragarria. Ez al doa aurretik San Juan bera? Ikuspegi horren arabera, agian bai. Atzetik aurrera bai, bigarrean kalean sartuta, eh? Begira, hirurak bigarren kalean nola datozen. Nik uste dut, begira lehen esan duguna. Cabo, begira orain, Caboren G P S-ak, Cabo bera badu aurretik. indarra eta Cabo bera aurretik. Hau da marka. Cabo parean hortxe. Cabo, San Juan, San Pedro segundo batean, Tiran hirura. Eta Jose Manuel Oiarbide San Pedroko ordezkariari bihotzekoak eman behar dizu, ez da, arratsaldeon. Ez dakit bihotzekoak emango diten, baino dago diferentziakin ematekoa da, eh? Kriston estropada ari gara ikusten, eh? Segundu bat hiruan orain. Ba, eske San Juan dago, Cabo, G P S-ak ez zuen referentzi ematen, ikusten genuen oso bertan zegoela, eta ikusten da, bera aurretik dator, eta gu eta San Juan segundu batea, Tiran hirura, ez da hor fallatzeik. Urduri gaurko egunagatik, baina irailaren 3an zer gertatuko da? Boa, irailaren 3a, irailean dago, oraindik abuztuan gaude eta lasai. Gero pentsatzen hasiko gera, gaurkoa pasa behar du lehenbizi. Bueno, segi estropada bukaera ikustera, polita dago eta. Bale, eskerrik asko. Polita, ikeragarria, ikeragarria. ikeragarria dago estropada amaiera. Gaina erdiko kaletan biak, bigarrengoan da hirugarrengoan. Tiran bera ere atzetik aurrera. Tiran bera ere atzetik aurrera argi, eh? Ia 40 palan, lau traineruak. Ea ba, ea ba. Haizea ere garbi orain iparretik eta ze bukaera polita. Zer den, Cabo eh? buruan, San Juan eta San Pedro eta Tiran atzetik. Ia 60 quizás hemen, jota eso. Ah, Cabo bera. Lau traineru hain orekatu, denboraldi osoan uste dut ez ditugula ikusi. Laurak, eh? Hau txanda ederra, Cabok 2 segundo. Begira orain. Ontzi erdi bat aurretik. Bizi-bizi San Juan, Ikeragarri bizi. denak estutzen orain. Tiranek ere bukaera. Ba, eta guztiek hobetuko dute, aixa gainera astilleroren denbora, eh? Cabo, San Juan, hor dago burruka. Prestatu bideo finishaepaileok. Prestatu bideo finisha. Cabo, Cabo, baino, Cabo San Juan, Tirán San Pedro. Cabo, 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 Cabo. Cabo, San Juan, Tirán eta San Pedro. Marka San Pedrotarrei, eh? Pena estropada Aurretik ibili dira eta bukaeran txandako laugarren, Ibon. Zer den, eh? 17 minutuan aurretik ibilita, baina hor behintzat, eta nik uste dut gaur San Pedrotarrek emaitzarik ez, baina estropada oso ona egin dutela. Oso ona ere. Esango digute guri kaian, Caboko hauek astakiloa direla eta kriston entrenamentuak egiten dituztela eta gogorra direla eta nunbaitetik ateratzen dute gaia, Ibon. Bai, gaur ere hauek egin dute eta guk famatzen ditugu, bere bukaera hau famatzen dugu, baina demostratzen dutelako. Gaur laurek egin dute, bota dute harrigarria. Haizea pixka bat aldatu egin da ipar-ekialdetik lehenengo txandan orain zerbait gora, 10,6 lehen, orain 11,4. Eta orain iparra. Hori da, eta horrek asko aldatzen du, eh? Pixka bat hor rolatu egin du, horrek asko aldatzen du. Bueno, ba hemen erreferentzia. Kabok, 20-00-56, 2004an Kabok hemen bandera irabazi zuen jaun andreok. Ohorezko txandan berehala lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Hondarribia, etxeko trainerua, ligako nagusia liderra, laugarren kaletik Orio. Hori dena iragarkien ostean ikusiko dugu. Arratsalde on berriro Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi. Hondarribian gara bai, Hondarribiko 28. bandera dugu jokoan, Mapfre saria, eta momentuz Kabok hemen du 8 arraun elkarteen arteko erreferentziarik onena gaurko honetan. 20-00-56. Eta ikusiko dugu orain, ohorezko txandan, nolako maila ematen duten handiek, favoritoek, hor ikusten dugu berriro. Traineru batean. Ba, bai, baina garbi. Bai. Ez dago hor zalantzarako tokirik. Cabo nagusi izan da, eta badatoz poliki-poliki ohorezko txandako ontziak. Lehen kaletik Urdaibai arituko da, eta esan dezagun, joan zen urtean garaile izan zela lehen txandatik. Bigarrenetik, Kaiku. Ez du banderarik irabazi ligan orain artean, aurten, hirugarrenetik Hondarribia, ligako nagusia, liderra, 9 garaipen, bigarrenari Urdaibairi 16 puntu. Laugarren kaletik Orio, bi bandera irabazita Oriotara, sailkapenean, hirugarren dira, Hondarribik Oriori 30 puntu. Tarteak oso handia dira. Bai, handiak eta, bueno, askotan esan duguna, Hondarribiak liga oso bideratua darama, Mikel, eta niri iruditzen zait, haizeak hemen behintzat. Haizea gora. Mugitzen ari dela, Haizea gora dator. Eta ipar mende ari da jartzen, eh? Itsasoa ere. Bai, uraxala eta, beltzago eta mugituago ikusten da. Bai. Kabokoak ez dira triste jarriko, eh? Hori gertatzen da. Ona. Ona, iruditzen zait, hau baino gehiago beharko lukeela, eh? Bai, koska dago, txanda batetik bestera eta. Bandera txuria jaun andreok, epaimahaitik. Argi. Bandera gorria, bai! Chau. Bagoaz ba! Hau giroa, hau burrunda! Burrunda, Jende mordoa etorri da, Asko, herri osoa dago traineruarekin bat eginik. Urdaibaik sartu du branka aurretik, segundutxo bat aurkariei. Eta irtera balekoa da, ea ba. Orain printzipioz Urdaibaik korronte gehiago izango du aurka, Ura gora doa. Hemen Bidasoa ibaiak, bueno, eragin gehiago du. Eta hemen Peztan ere jarri du, dio Jon Salsamendi. Bou Bizkaiari. Azken estropada kontuan hartzen badugu hiru aldaketa eta oso ontzi sendoa gaur, bermeotarrena, beti dute maila onekoa, baina gaur titular izan daitezkeen horien artean, gu ez gara entrenatzaileak, baina Rua kanpoan da, beste denak, Ibon? Bai, nik ez, bueno, Espainiako txapelketa kontuan hartuta, estriborra aurrekalaria eta patroia bera, eta baborrean bi aldaketa bakarrik. Orduan Unanue lesionatu izen, eta bueno, hor Nando Rua, kanpoan utzi du, Polo bigarren tozara ekarrita, eta Iñaki Goikoetxea lekitarra kanpoan, eta Ojeda barruan. Punta puntako. Hemen Kaiku, Korta eta Lakaren, taldea, eta honek ere esan daiteke gaurkorako hiru aldaketa egin da, onentsuenak jarri dituela lanerako. Hori da, eta jende askok esan digu Sestao aldetik eta pasa den astean ikeragarrizko estropada egin zutela, Zarautzen, berriro ere, hankekoak aldatu egin ditu. Pasa den astean, Salbaño eta Adrian González ziren, gaur Carlos Rodríguez eta Mikel Calleja, eta Oscar Gómez ere jarri du gaur, aurkari postuan, Korta. Ikaragarria, Ohorezko txanda hau segundu batean laura. Hemen Hondarribia, etxeko arraun elkartea, eta Orbañanosek gaur ere etxean, egin ditu lau aldaketa. Hori da, aldaketekin jarraitzen du, gaur, Sagartzazu eta Jurgi estriborrean lanerako dira, eta, bueno, estriborrean kanpoan utzi dituenak Iñigo Bertiz eta Ozer Zaldaik. Pentsa eta baborrean Ekaitz Aznar eta Asier Puertas lanerako, eta Iñaki González eta Manex Alday sartu ditu. Veterano handi batzuk, Bai. kanpoan eta gazteei, besteak beste. Sagartzazuri, ba, Tori etxean estropada eder bat. Hori da, erreleboa, bueno, irudikatzen ari da, eta lan hori behintzat oso ondo egiten ari hondarribitarrek. Ea orain zer gertatzen den, horko Arrigurtzi barra horretatik aterata. Lehen San Pedrok hor egin du eta zuloa. Kaiku orain laugarren 2 segundoko atzerapenarekin eta hori errekuperatu da, segundu batean da Igor Makazagaren kuadrilla eta Zarautzko bigarren jardunaldiarekin konparaketa eginda, Ibon, aldaketarik ez. Aldaketarik, batez orduan Ziabogan egin zuten pekatua eta Makazagak erabaki du kuadrilla jartzea, eta ikusten ari garena da, Mikel, aurreko bi txandekin alderatuta entrenatzaileek erabaki dutela, ba, pestaña jartzea, eta ea ikusi duten han kanpoan haizetxoa edo aldatu egin dela, hemen ikusten da pixka bat zikinago badagoela. Hori ikusi dugu pestañarekin, begira Urdaibai ere, Hondarribia ere bai. Baina zikina zikin, ohorezko txandako lau traineruak, bigarren txandakoak baino 4 segundu bizkorrago. Orain arteko 3 minutu hauetan. Bueno, goazen protagonistarekin, Iker Zabala, hain zuzen, Bermeoko arraunlaria, estropadaren atarian Euskal Telebistaren kamara aurrean. Bai, hombre, pasteleko zatirik gozuena Kontxa da. Jenti dino, ba, bueno, Urdaibaik ez dauela denboraldi ona egiten, ari egiten, ba, bueno, nik uste dut, nahiko denboraldi txukuna gauzela egiten, pasake Hondarribi dagoela oso fuerte, zoriondu egin barra, eta gure asmo izango da hemetik eta Kontxara, ba, puntuan jarri trainerue, eta ahal badan, ba, iazko denboraldi guztize errepikatutie, txapelketa guztize irabaztie, eta Kontxako, ba, ginda hori jartie, ba, izango zan, ba, bigarren urtez jarraian, ba, sekulako denboraldize, bai, bueno, hemetik etara, aste bi falta diez, gaur gaurkue, eta ia ze pasatzen dan. Ba, Hondarribiak hartu du ba errenta. Hondarribia segundu pare bat bai, bermeotarrei. Errenta, polita, eh? Ia traineru beteko aldea, ohorezko txandan, ea maniobrak. Eta hori jo, Urdaibairen parean, eh? Kaiku askotxo galduta, lehenengo luze honetan. Ea ba. 5-0-0, San Pedroren erreferentzia. Sartu esan du Amunarrizek. 4:49. Ea irteeran. 2 segundura Urdaibai eta Orio. Bueno, Urdaibaik buelta egin du, eh? Laura, ea ba orain. Iruditu zait, Urdaibaik buelta ona eman duela. Ba, 3 segundu. Hor da, tartea, eh? Tartea gora, eh? Segitu lau, bai. Hondarribik, Urdaibai eta Oriori 4 orain. 4. Kaikuri 6. Laster ekarriko dizuegu protagonista bat, baina jakizue Emilio Collantes astilleroko ordezkari batekin hitz egiteko aukera izan dugula. Adrian Miramon, ba, bueno, lehendabiziko txanda bukatutakoan zorabiatuta gelditu dela eta gurutze gorriak, ba, hor lana egin behar izan duela. Ondo dagoela esan digu eta jada gainontzeko taldekideekin, beraz, Pozten gara, pozten gara. Zezena baino indartsuagoa dira eta gure arraunlariak Ibon. Bai. Ez dira askotan ikusten, halakoak, eh? Ba, bueno, zorabioren bat edo nobedaderen bat egin, eta, bueno, buelta eman dio, eta hor, Amunarriz entzun dugu, gainentziak, eta horrek esan nahi du, esan ari gara, bai, itsasorik ez dago eta handirik ez dago, baina laguntzeko moduko olatua, bai, egongo da, eh? Gainera haizea alde, eta ikeragarri azkar etorriko dira. Katamaranean doan gure kameraman bat ere ondo ezin sentitu omen da, eta aldaketa dirudienez, puntetan, puntetan, han kanpokaldean duguna, beraz, horrek esan nahi digu han mugimendua badela, han kanpokaldean. Barne lineatik hori adierazi didate lankide. Hori antzeman da ur gainean, hori 3 segundura jarri da. Kaikuk 7 galdu ditu, eh? Irakotsi isiltasuna eskatuz, eh? Eta Hondarribia estutzen. 4 Orio eta Berme hori, Kaikuri 7. Kaiku trainerua gehien galduta txanda honetan, Pedro Mari Abando, arratsalde on. Arratsalde on. Beno, Zarauzko estropadetan beste itxura bat ikusi genuen. Gaurkoan, suposatzen dut oso motibatuta ateako zinetela, baina begira, ohorezko txanda honetan atzetik. Bai, egia da, Zarauzkoan nahiko ondo ibili gen, batez ere bigarren estropadan, baina gaur ikusten da handik buelta monta ostean ja galdu 3-4 segundo, Eta gatzi izango da orain errekuperatzen badugu. Azkenengo partean batez ere, nik pentsa dut, hor laugarren postua mantentzeko hor ibiliko gara. Baldintzak aldatu dira, ez? Bai, lehenengo txandatik hona, orain ikusten da mendebala gero eta gehiago jotzen du, eta orduan hiru laugarren balizatik handik puntatik batez ere kanporantza, nahiko ondo ateratzen direla, eta bueno, ematen du kanpoko balizatan nahiko gatzi ibiliko. Irailak 3, hor zaudete pentsetan. Bai, beste, ia hainbeste amesten dugun danok hor lehenengo klasifikazioa eta, bueno, gerokoak ez da. Ikusiko dugu, zorterik onena. Bale, eskerrik asko. Hondarribi eta Urdaibai, Orio hortxe, Urdaibai bere lehen kaletik lanean gogor. Polita doa, eh? Eta haize honek Haizea gora. Bai, haize honek kanpora, nik uste dut hirugarren luzean, hirugarren da laugarren kaleak hobeak egingo dituela. Urdaibai ere, eh? Hortxe traineru betean, eh? Traineru batean. 38 palan bermeotarrak. Oso polita. Eta begira ezberdintasuna arraunek. Norgehiagoka. Nola bukatzen duen. Batek bular parean, estriborre, Urdaibaikoek, eta besteak pixka bat gehiago nola eramaten duen. Ikusgarria doa norgehiagoka. Eta orain, hemen gu gauden barra hontan jartzen garenean, hor ikusten da, hor normalean, lehenbizikoak eta laguntza gehiago izan dezake. Haize ufadatxoak, eh? 15, 16, 17 kilometroko abiadura. Mendebaldetik orain iparrera. Lan erditan, San Pedrok 9:42, gero badakizue Kabok gainditu duela hori eta erreferentzia 20:00:46koa dela bandera irabazteko. Beste segundu bat sartu dio Hondarribia. Kaiku atzean da, eh? 10 segundu. Asko galdu dute Kortaren mutilek. Orbañanosenak 36 palan. 37 palan, barkatu. Hondarribi Urdaibai. 3 segundo, ea maniobra hau. Orain Oriorentzat une txarra. Txikitu egingo dute kronoa hala ere, eh? Begira, eh? 9:52. Ea Ziaboga. 9:35. Hemen Bermeo. Bai, ea Bi gehiago. Han Orio. Kaiku ere bai. 9:35 Hondarribik, 9:38 Urdaibai, Oriok 9:40, Kaikuk 9:45. Txandako azkena Kaiku, bigarren txandako azkarrena baino 7 segundo bizkorrago. Beraz, maniobra ostean oraindik 3 Hondarribiak Urdaibairi. Hori 6, Kaiku 12ra. Bueno, iruditzen zait Hondarribiak Kaikurekin bai puskatu dela, Oriorentzat ere une txarra, eta Urdaibaik iazko garaipena errepikatu nahi badu, orain heldu behar dio. Kanpora jo behar dituztela ikeragarria. Largo! Final! Orain eutsi behar diote bermeotarrek. ¡Eh, proa, escúchame! Viento en contra, arriba final! Claro. Argi dago bai, haizea ez dutela lagun orain. Hori da, eta aurrea saltaka eta zehazteko ondo bukatzea eskatzen du, ondo bukatzea. Haizea altxatzen! Begira, Amunarrizek. Haizea altxatzen dio. Hori da. Amunarrizek. Bai. Aprobetxa hiruak! Bat! Hemen Ziabogak. Hor barruko kamaratxoarekin. Begira, ba horrekekoa, justu eskua busti eta abante, Castrillonek. Remata y nos vamos! Eta, hor Karanberrik ere. Ze ahalegin patroiak ere. Eta patroiak denak zimel-zimel daude, eta arraun puska hori mugitzeko, hor indarra ere behar da, eh? Ez da ontzi eramatea bakarrik, eh? Eta nerbioa, Bai, dena behar da. hori, gaia. Oso la txapeldun! Hondarribi 4 Urdaibairi. Orio 6ra, oraindikan hor lotura hori egin nahian oriotarra. Hortxe eteten da, 5-6 segundoan haizea gora nola gaina, nabarmen. Haizeak zeharo gora eta Iñaki Arostegi oriotarra, pentsatuz ia aguantatuko duten, ez da, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, zeharo aldatu ja baldintzak. Bai, haizea nabarmen goraka dator, ez dakit, galerna itxura hartzen ari da, aber eusten duen pixka bat. Beno, sailkapen nagusiari begira, Iñaki, ez dirudi aldaketa handirik egongo dianik, hirugarren postuari eutsiko diozue seguruenik, patroiari dagokionez ere garaipena eskuratuko duzuela. Bukaerako helburuak zeintzuk dira? Ez, oraindik estropadai begira gaude, hor ikuste dut Hondarribi egia esan ondo ari da tandan dominatzen. Hortxe Urdaibai bostea, gu seia, a ber, oraindik burruka egiteko nahiko estropada badao, eta a ber, pixka bat urreatzea lortzen dugu behintzat. Bai, hor zaudete borrokan Urdaibairekin, Hondarribia berriz ere jaun eta jabe gaurkoan. Bai, ikusten da, Hondarribi izugarrizko denboraldia egiten ari da, eta, bueno, oraindikan geatzen dira estropada batzuk, eta gu ez gaude amore emateko, eta burrukan segiko dugu, bai eusteko mon. Amore emateko ez, eta Kontxan pentsatuz? Bai, bueno, Kontxan denboraldia oso on, bueno, aurrena gaurko estropada dago, aurrena biharkoa, pixkanaka joan behar dugu, eta bai, egia da Kontxan nahi duela iritsi ahalik eta momentu onenean. Eskerrik asko, zorterik onena. Venga, ba, eskerrik asko. 5 segundu, eusten ari dira ahal dan bezala, Bai, Urdaibai eta hori jo. Eta Hondarribi aurretik. Bai, nioen Mikel Urdaibaik orain eutsi behar du, eh? Orain eutsi eta gero nolabait ere, gero aukerak izateko. Ziaboga ostean, Kaiku urruti dela ikusirik, Norabideekin norabidearekin asmatu, ez? Hori da. Amunarriz hasi da, banderak guretzako eta barre eginez. Orio hortxe, 6 segunduan. Ziabogako kalera bera du Orio. Oraindik haizearen aurka badute lan pixkat, eh? Bai, minutu eta erdi ikeragarri luze egingo zaie. Ez dakit Hondarribia ez ote den ari oraintxe, estropada uzten edo Ze 16, 17. Orain iruditzen zait dagoeneko lau traineruak, baita Orio eta Hondarribia ere, Auskaldeko kaletik, itsaso zabalean babesik gabe geratu direla. Urdaibai hortxe, 5 segunduan. Estropada egiten ari da, eh? Bai. Bere kale horretatik meritua du estropada horrek. Eta Colindresetik lankideak, albisteak, San Juanek irabazi du azken estropada Gipuzkoako ligari dagokion lehia, emakumezkoen ligari dagokionez, Zumaia bigarren eta Ibaika hirugarren izan da. Hor da badatua. Euskotren Liga irabazita gero, Gipuzkoako Liga, orain Zumaiarentzat errenta ikaragarria zuten. Bueno, hemen Hondarribi aurretik, etxeko trainerua. Kaiku urruti geratu da, baina Urdaibai eta Orioren artean oso burruka polita ari gara ikusten. Eta begira, konparaketan orain, San Pedro 26. Hauek hegan egiten ari dira, nahiz eta baldintzak orotara kaskarragoak izan, eh? Ohorezko txandan. Arraunen, nola doazen. Bai, besteak ere, eh? Orio eta Urdaibai, abiadura berean doaz. Ea orain, azken luze hau ederra izango da, begira ura hor, eh? Nola dagoen, hor? Bai. 14 eta 49. Ah, ez. Orain Hondarribiak gauza bat du ona. Kaiku atzean geratu dela eta nahi izan ezkero bigarren kalera sartu daiteke. Eta nik uste dut haizeak horixe eskatzen duela. Urdaibaik ere bai, bigarren kalea libre du, baina haizeak iruditzen zait laugarren kaletik lehenbizikoa Honuntza eskatzen du. markatuko du. Hori da. Orain, izan ere, ematen du mendebaldetik indar gehiagorekin ari dela, eh? Era bat trabeska, era bat estribordi. Begira urgaina, Mikel, beltz, beltz. Oh. Hemen zalea daba giroa Hondarribian, eh? Ea ba! Galernak hemen behin baino gehiagotan ikusi ditugu estropada honetan. Oi, badu bani gogoan, ez genuen Hendaian amaitu txiripaz, eh? 7, Orio zortzira, Kaiku 14ra. Orain Urdaibaik Oriok olatu bat zerbait behar dute. Final! Final! Sigue montado! ¡Va! ¡Va! Errenta ederra du Hondarribiak, eh? Beste 2 segundo. Bi traineru, etxean, Morales gainezka, Etxean. zaleen aurrean. Dena alde, dena alde. Fidagarritasuna. Begira arraunean, nola datorren traineru hori, eh? Bate batean, biskiak balira bezala, 13 gizonak. Hemen hori jo. Mira, trabez nola sartzen den erabat, olatua, eh? Ez da giro hor, eh? Escúchame, equipo. Deja el peso en proa. Hor da burrukan. 7-8. Bigarren posturako Orio Urdaibairekin. Gehitxo galduta aukerak izateko. Bai. Orain garrantzitsua norabideak eta, eh? Ea nondik datozen. Estira un pelo, sin miedo. Errenta ederra du Hondarribia. Eta bigarren tokirako sekulako borroka Urdaibai eta Orioren artean, Agustín Aramburu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Por decir algo, porque cómo ha cambiado el tiempo, ¿eh? Pues sí, a ver si acaba y no nos pilla la lluvia, porque si no nos vamos a mojar un poco. Bueno, decíamos, esa pelea entre Orio y vosotros por el segundo puesto, porque está claro que hoy parece que Hondarribia mantiene el liderazgo. Sí, parece que la hegemonía, ¿no? Pero bueno, ya veremos, a ver. Bueno, hemos estado hablando antes de comenzar esta regata con Iker Zabala, ya de cara a la Concha le parecería magnífico, supongo que a todos los bermeanos también, claro que sí, ganar la bandera de la Concha y hacer doblete por segundo año consecutivo. Bueno, pues a ver si lo logramos. Intentarlo, vamos a intentarlo, pero los demás también andan, pero bueno, ya yo creo que hay buenas sensaciones. Perfecto, mucha suerte, gracias. Venga, eskerrik asko. Sentsazio onak ditu Aramburu jaunak. Orio zazpira orain bigarren. Urdaibai zortzira. Denak baborrera, Mikel. Haizeak horixe eskatzen duta. Denak baborrera etorriak. Bai, halaxe da garbi. Denak, eta lehenbiziko kaleak, ba, horixe du, kaskarra ere. Joan dena lehenbiziko kaletik joan eta ezin, ba aurrera etorri. Hemen gerra bigarren lekurako dago, ikeragarria, eh? Bandera garbi samar. Garbi samar, bai. Garbi samar. Bigarren posturako burruka eta Hondarribia nagusi. Etxean zaleen aurrean. 14. jardunaldia da eta 10. garaipena. Hortxe du eskuan Hondarribia. Begira, lau traineruak ze enfilazio dakarten. Ze nagusitasun handia. Orio, a ber, Orio zer nahi du, Hondarribiaren uberan sartu. Ba, begira, begira, begira. Lehenbiziko kalera, zero kalera. Hau garbi dago jaun Andreo. Hondarribiak kontrolpean du hau. Uste dut euritanten artean izango dela bukaera hori. Begira, Orio Hondarribiaren uberaren bila. Orio Urdaibai bigarren posturako ze burruka ederra. Bi traineru, errenta handia, Hondarribia. Hondarribia lehen kalera dator amaiera honetan. Hor da. Begira, begira. Hondarribia jaun andreon nagusi zaleen aurrean, bigarren posturako txanpa bizian, Orio eta Urdaibai. Orio aurretik iruditzen zait tosta pare bat behintzat bai. Hala ematen du. Hondarribia! Orain zuloan Orio. Bai, Hondarribia! 19 eta 36. Urdaibai Orio! Argi, argi, argi! Urdaibai Orio, bideo finish! Bideo finish, aztertu behar da hau! Ea zer dioen ba teknologiak, Ibon! Bai, hor ni ez naiz ausartzen, eh? Ni ere ez. Ni ez naiz ausartzen. Begira, begira, kronometratzaileek 100 Orioren alde 19, 42, 73, Urdaibai 19, 42, 74. Nik teknologiari utziko diot erabakia. Eta epaileei. Begira. Begira. Begira, Elortegi txarra. Azkenean 6 segundu terdi. Hondarribiak hori, 6 segundu terdi. Hori edo Urdaibairi. Edo Urdaibairi. Estropa, azkenerako estropa bikaina ikusi dugu. Ederra, ederra ikusi dugu. Jendea hasi da kantari hemen. Bai, eta festa giroan dira, eta festarako zer hobeagoa etxekoen garaipena baino. Frantxis González Txabarri, zorionak. Eskerrik asko. Garaipen handia non eta etxean. Bai, hala da, ez? Nik uste dut gaur bi erronka handi genituela, ez? Bat antolatzaile aldetik eta ikusi dugu, ez? Nola atera den dena estropada eremu bikaina, jendetza etorri da, eguraldiak ere aguantatu du, eta gero, pues, garaipena, zer gehiago eskatu behar dugu. Egia esan herriko festa diela ematen du, hainbeste jendetza, txaranga dana. Bai, egia esan eskerrak eman behar dugu herriari, ez, denak etorri dira. Nik uste dut herrian ez dela inor gelditzen, denak animatzen eta hori ere sumatzen da. Aizu, 10. garaipena, 14 estropadatan, ez al da gehiegi hori, eh? Ez, garaipenetan inoiz ez da gehiegi, ez? Gu lanean jarraitzen dugu eta, bueno, lan horren emaitza jasotzen ari gera. Temperatura eta eguraldia aldatu gaurko honetan, hala ere ohorezko txandakoak, denbora onak, markatu dituzte, hobeak besteek baino, Ohorezko txandako traineruek zarete benetan onak, eh? Bai, nik uste dut oraindik, ba, lau hauek, puntutxo bat gainetik gaudela, ez besteengandik, ez, hala ere, bueno, badakigu, estropadetan, gauza harrigarriak ikusten ditugula, eguraldia aldaketak eta, bueno, momentuz, onenak eta momentuz, oso pozik. San Migueleako estropada asko gelditzen dira, badakit, baina Kontxa gerturatzen hasia da, Frantziz? Bueno, Kontxa beti hor dugu, ez, buruan, baina gu orain hemen gaude liga murgilduta, bi estropada gelditzen dira, bueno, biharkoarekin hiru Kontxa aurretik, eta momentutan hor saiatu behar gera, hor maila ematen, eta gero pentsatuko dugu Kontxan. Segi gozatzen, eskerrik asko eta zorionak. Bale, eskerrik asko zuei. Hondarribia nagusi, Urdaibai bigarren, bideo finishak hori argitu du Urdaibaik 600 gutxiago Oriok baino, 14, barkatu, 19, 42, 62 Urdaibaik, Oriok 19, 42, 78, hor da irudia, guk hala kantatu dugu zuzenean. Lehenago, eta hutsaren hurrena. Hutsaren hurrengoa, baina Baino hala dirudi, bai. Zer den, eh? Eta azkenerako, Orio Urdaibai, Urdaibai eta Oriok errekuperatu ere egin diote Hondarribiaki. Hondarribiak garaipena seguru zuen, eta abar, baina estutu dute, eta hiru traineru 6 segunduan, eh? Kaiku, urrutitxo, aurrera. Hala ere laugarren. Begira Kaiku 19 58 12, Kabok 20 00 56. Hor beste hausnarketa eta zerorrek esan duzu, hegan ote zijoazen, eguraldi kaskarragoarekin, hirugarren txandakoak, nabarmen hobetu dituzte denborak, eta lau hauek gaur. Horrek meritu handia du. Ikeragarria, ikeragarria. 19 36, 19 42. Begira, beste irakurketa bat, oraintxe pasa digute zerrenda eta hausnarketa egiteko datu sorta. Begira, lehenengo luzean Hondarribia hamabien artean azkarrena, bigarrengoan ere bai, hirugarrengoan ere bai, laugarrengoan Tiran, Cabo, San Juan. Aurretik, gero, Urdaibai, Hondarribi, Orio. Horrek esan nahi du baita ere, ze aldaketak, ez? Gora berak izan direla eta bar, eta bestea, lehenbiziko txandan esan dugu, Zierben hain atzean ikusi eta kaleak eta bar, ez ikusi da, askotan estropada txarra egiten denean, ez kale eta ez kale ondo, ez dela arraunean egin, ba hori izaten dela garrantzitsua. Agustín Aramburu, hoy otra vez el videofinish ha decidido en vuestro favor, ¿eh? Hoy sí. Ha estado bonita la cosa, oye. Al final parecía que lo perdíamos, pero al final hemos reaccionado y bueno, contentos. Bueno, otra pelea más ganada, otros 11 puntos para vosotros para seguir sumando, a pesar de que está claro que no va a haber diferencias ya en la clasificación general. Sí, pero hay que tener presente que este año yo creo que van a ir todos los récords de puntos de la ACT, ¿eh? Nosotros también, estando como estamos, vamos a sacar mucho. Y lo que te he dicho antes, oye, hay que felicitar a Hondarribi, lo está haciendo muy bien, y en Donosti nos veremos, como dice el otro, ¿no? Es la que queda. Pues así será, gracias. Venga, eskerrik asko. Kirol legez, Aramburu jaunak, zoriondu ditu hondarribiarrak eta hor dira bai, hondarribiarrak, eta galerna puntua edo, hemen, Ekarrialdia, haizete ederra, Bai, bai. Ibon. Hori da, arrantzaleek eta behasoia deitzen diote honi, ekarrialdia ikeragarria. Hau, lehentxeago sartu da zen, ba, Ui, ui, ui. Galiziara, bandera, Bandera Galiziara. Ba, hemen hasi da, hegan hasi dira monitoreak eta Bai, ordenagailu bat joan da Filipinetara, gure inguruan. Hor da Andueza jauna, Amunarrizi bere laguntzatxoa eman dio, lidertza, hor da bai, Nik uste dut saria Hondarribiarrentzat, Ibon. Bai, egiten ari diren hau, ez aurtengo urtea bakarrik, pixka bat, fokoa zabaldu eta ikuspegi zabalago izan da, historikoa, urrezko aro bat bizitzen ari dira Hondarribian, Ama Guadalupekoa honekin. Berehala hartuko dute bandera, txapela, garagardo botila erraldoia, dena hondarribiarrentzat. Hau nagusitasuna 160 puntu sailkapenean orain, Urdaibaik 143, 17ra joan da tarte hori, eta honek, zapore berezia du. Etxean, zaleen aurrean irabazte horrek, beste poso ematen dio kirolariari. Hori da, hori da. Hauek, harrerak eta errezibimentuak eta baino etxekoa irabaztea beti izaten da garrantzitsua. Horra Castrillon ikusten dugu, seguraski Ama Guadalupekoan gutxien mugitzen duen mutila, entrenatzaileak, eta horra bandera. Eta Sagartzazu alkate jaunak eman dio bandera. Amunarrizi! Zorionak Hondarribia! Liga bai eta bandera sorta harrigarria ere bai. Harrigarria, 10 bandera, 14 jokatuta. Eta beste garaipen bat, hemen barra horrela ikustea, berdez, eh? Horrek esan nahi du, herria xirimirian bezala ari dela arrauna ere, zabaltzen, zabaltzen, zabaltzen. Urtea joan da urtea etorri, ontzia hor goian ikusten dute, bigarren taldea ere bai. KB Ligan goian, burrukan eta harrobiko mutilekin eta herria gozatzen ari da. Eta berehala ikusiko ditugu arraunak altxatzen, gaurko garaileak, hondarribiarrak. Bien bitartean aurrera Sara Gandara Arostegi jaunarekin. Bai, arratsalde berriz ere, Iñaki. Bai, arratsaldeon. 600eko aldeagatik hirugarren tokia zeuentzat, eh? Bai, nik uste dugu bukaeran egia esan enun garbi ikusten da, bueno, ikusi dugu bideo finishen, eta bai, bideo finishen ikusi da, aurretik sartu dala, eta ez dago zer esanik, baina, bueno, bai, bestalde gustoa egindako estropakin, azkenen hiru ontzi 6 segundutan sartu gea, eta, bueno, usten dut, bueno, Zarauzko bueltako estropa da ikusita, ba, bueno, gustoa, ez, hasieratik bukaera arte horrengo estropa burrukatzen, uste dut, ba, luze bakoitzean 2 segundu edo gutxiago atera dizkigu Hondarribik, eta, bueno, hortxe gaudela erakusteko, ba, bueno, estropada polita butzeko. Eta eskerrak estropada bukatuta dagoela ja da bestela eguraldi honekin, eh? Bai, nik uste dut abisatzen ari zan, nahiko beldurra genekan, eta, bueno, azkenen behintzat estropadako momentua utzi du eta bukaeran etorri da. Beno, ba, gozatu hala ere hirugarren tokiarekin, eh? Bai, bueno, a ber, bila berriz, a ber, gehiago eta hobeto dan. Hoixe, eskerrik asko. Venga, ba, agur. Ba, jaun Andreok, Hondarribiaren garaipen handi honekin, agur esateko ordua ere gainean dugu. Ez da giro hemen, arraunak, altxatu al dituzte, uste dut ezetz. Horren zai gaude. Ea ba mutilak, ea txapeldunak, gora arraunak, orain bai! Zorionak Hondarribia, hau da nagusitasun hau, San Miguel Liga honetan. Erakustaldiak bata bestearen atzetik, denboraldi harrigarria ari dira egiten. Eta gaurko garaipena, ba begira nolakoa den. Ikaragarria, etxean, zaleen aurrean, aurkariak gogor estutzen, haizea ere bai, eta hala eta guztiz ere bandera lege onez irabazi dute, Ibon. Bai, hor ez dago zer esanik. Uraparretan dago, Ama Guadalupeko hau, arraun elkartea ikusten ari gara, ze urte gutxitan inork bezalako urtea egiten ari dira, eta zerbait aipatzearren, ba esango nuke Kaiku gaur oso atzera geratu dela, baino Urdaibaik eta Oriok ere, bueno, estropada txukundu bakarrik, ez egin dute, 6 segundu terdira sartu dira, ontzi horiek ikeragarri azkar dabiltza, eta edozein egunetan hauek bandera irabazteko, pronto dira. Dena oso argi sailkapenean. Hondarribia, txapelaren bila, lidertzan, hortxe, doktore, Urdaibai bigarren, Orio hirugarren, Kaiku laugarren, gero San Juan, Tiran, Cabo San Pedro, Astillero Zierbena, Portugalete eta San Bartolomeu. Bihar beste estropada eder bat izango dugu, bihar, Portugaleten patroien sailkapenean, Irakoitz Etxeberria goian, gero 10ekin Aranberri, Ormazabal eta Endika Perez eta Zurinaga. Ibon, trasteak bildu eta martxa egin beharko dugu hemendik lehen bai lehen. Bestela haizeak eramango gaitu. Horixe izan dugu onena, hemendik martxa egitea eta biharkoaren zai, bihar badakigu non gauden, bihar, arrauneko beste katedral batera goaz, badira asko, bat hori, Portugaleteko, bueno, zubi hartan egingo dena, eta nik uste dut oraindik ere, nahiz eta ligan gauzak garbi samar egon, bazter guztietan, eta Hondarribiaren nagusitasuna bai ikeragarria izan da bat, ba, estropadak, jokatu egin behar dira, eta banderak, danok nahi dituzte, eta gainera gaude arraun bete-beteko garaian. Iraila badator, abuztu bukaera da, eta oraindik gauza asko gertatuko dira. Oso ondo, ba, ikus-entzuleok, hauxe da gaurko egun eder honek ekarri diguna, haizea ere bai, eta orain, lehen bai lehen aterpera joatea komeni zaigu, Sara Gandara, esan diguzu, badatorrela, ba begira, etorri zaigu, baina egia esan estropada bikain bat ikusi dugu. Ez diazu, kasurik egin, Mikel, eta azkenean etorri da, tantaren bat edo beste botako du laster ziurrenik, baina hemen sekulako festa giroa dugu, ez da ezer entzuten, haizeak eramango gaitu baita ere, sekulako estropada ikusi dugu, Hondarribia garaile bere etxean, eta orain. Biharkoari begira gaude jada, bihar beste estropada puntuagarri bat jokatuko da, eta hantxe zintzo izango gara beti bezala. 11:05 falta direnean, zeuekin bat egiteko gonbita luzatu nahi dizuegu, Mikel. Ederki Sara eta hasiera hartu, eh? Iboni eta neri farre egiteko prest izaten zara, eguraldia dela eta ez dela, baina Ibon. Bai, hemen Guk ekarri dugu, ekarri beharreko. Bai, jantzi ere bai, hemen itsaso bazterrean haize etxo honek hoztu egiten du, bukaerako. Ederki, eskerrik asko, ondo bizi eta bihar arte.